Kaixo, ongi etorria, bigarren mailako ekuazioak formularik gabe nola ebazten diren ikusiko dugu. Eta prozedura horren oinarria hartuko dugu antzinean, Mesopotamian eta Grezian erabiltzen zutena. Eta zer egiten zuten? Karratu baten bitartez. Horregatik hemen jarri ditut biderkadura nabarmenak, batuketarena eta kenketarena. Horran, hau erabiliz lortuko dugu ebaztea. Egin behar duguna izan behar da. Kontuan hartu, ak izan behar duela bat. Hau da, bigarren mailako gaiaren koefizientea bat izan behar duela. Eta ez bada, zatiketak egin beharko ditugu lortu arte bat. Eta oso guztiak ebatzi daitezke. Horrean ikusiko dugu nola egin daiteke. Eta errepasatuko genuke bai biderkadura nabarmenak, bai erroketak, bai zatiken arteko batuketak eta kenketak, eta askotan formula erabiltzea baino azkarrago izan daiteke prozedura hau praktikatu baldin baduzu. Orduan hasiko gera. Zer behar dugu? Behar dugu isa bakarrik uztea. Orduan hemen dugu gehi 15, zer egingo dugu? Egingo duguna da ezkerreko ataletik kendu. Zenbat? 15. Era hortara geldituko zaizkigu ezkerrean bakarrik isa berbi gehi 8, isa berdin -15. Orain, honekin zer egin behar dugu? Egin behar dugu hemendik onera. Hau da, gu lortu behar dugu karratu bat. Eta ikusten duzu bezala, da A berbi gehi bi AB, hau da, bikoitza. Orduan, karratu egiterakoan, horra egingo genuke. Bada isa, isa bider isa, da isa berbi. Eta bestea zein da, erdia jarri behar dugu, esan dugu bikoitza dela. Orduan, honen erdia, zein da 8 erdia, 4. Horra jarriko dugu bakarrik, 4. Karratu hau, da, isa gehi 4, berbi. Egin dezagun biderketak, isa bider 4, 4 isa, 4 bider isa, 4 isa, 4 bider 4, 16. Orduan, zenbat emango liguke honek? Emango liguke, isa berbi, dugu 4 isa, eta hemen beste 4 isa, 8 isa, eta 16. Orduan, karratu hau, da hau. Baina guk zer dugu, bakar dugu, isa berbi eta 8 isa. 16 soberan dugu. Zer egin behar dugu? Kendu 16. Ezkerreko atalak berdi izaten jarraitzeko. Orduan jarriko dut. Isa gehi 4, berbi, kentzen badiot 16, geldituko zeitan. Horren, ezkerreko atala lortu dut berdia izatea. Ez da aldatu. Gertatzen da hemen, isa bakarra dudala, hemen bi dituen. Hori egin ondoren, hurrengo pausua zen izango da. 16 hau batutzean bi aldetan. Hor eta hor. Zer gehituko zait hemen? Isa gehi 4, berbi, hau jartzen dira, eta hemen -15 gehi 16 da bat. Hurrengo pausua izango izateke bietan erroa jartzea, eta erroketa bat egiterakoan bere balio absolutua egitea zen. Isa gehi 4 eta baten erroa da bat. Zer gertatzen da, hemen bi soluzio daudela. Ze balio absolutua da zeotik dagoen distantzia. Orduan, bateko distantzia zein da? Ni bai dut hemen 0, izaiteke bat edo -1. Horregatik, jarriko dudana hemen izango da. Batetik izango litzateke isa gehi 4 dela bat, eta beste bide bat da isa gehi 4 dela -1. Bietan, kentzen bat dut 4, 4 eta 4, geldituko zait soluzio bat -3, eta kentzen bat 4 eta 4, geldituko zait -5. Hemen daude, bi soluzioak, -3 eta -5. Orduan horren, bigarren ekuazio bat egingo dugu. Ekuazio honetan, bigarren mailako gaiak, ze koefizientea du bi, esan dugu, behar dula bat. Orduan zer egingo dugu, denak zatituko ditugu birekin. Izango litzateke zati bi, zati bi, zati bi eta zati bi. Ezkerrean egiten duguna, eskuineko atalean ere berdin egin behar dugu. Zenbat gelditzen da? Bi zati bi da bat, horra izango litzateke isa berbi, gehi 6 zati bi da 3, 20 zati bi da 10, eta izango litzateke hemen 0.
Hoi da, lehenengo pausoa. Koefizienteak izan behar du, bat. Bigarrena, kenduko du hemendikan, minus 10 hori, batuko dut 10, eta geritzen zait hau, ezta? Isa berbi, gehi hiru isa, kentzen ditut, berdin 10. Orain egingo duguna izango da. Isa, batetik, zari gera faktorketa egiten, ezta? Isa, eta bestetik, hiru isa dugu, honen erdia jarri behar dugu. Hiruren erdia, hirubiren, edo hiru erdi, eta haste gara biderketak egiten. Isa bider isa, isa berbi, isa bider hirubiren, hirubiren isa, hau ere bai, hirubiren isa, eta hirubiren bider hirubiren, behatzi laurden. Orduan, nik biderketa hau egiten badut, isa gehi hirubiren berbi, zer atatzen zait? Atatzen zait, isa berbi, bi aldiz hau da, hirubiren gehi hirubiren, da, seibiren, hori dela, hiru. Orduan, jarriko dut hemen, hiru isa, eta hemen behatzi laurden. Zer gertatzen da? Ba, oso antzekoa dela, berdina izateko zein behar dugu, kendu behatzi laurden, horran jarriko dut, hau, ken behatzi laurden, bete hau kentzen dut, horran jartzen dut. Isa, gehi, hirubiren, ken behatzi laurden, dela jarriko horrela, tarte usteko, berdin 10. Orain, lortu dugu, isa bakarrik izatea, bat bakarra, ekuazio guztia. Kenduko dut, batuko dut bat, behatzi laurden, joaten dira horiek, orain gehitzi zait, isa gehi hirubiren berbi, 10 gehi behatzi laurden. 10 jar dezakegu 40 laurden, hau da, horrela, 40 laurden, gehi behatzi laurden. Hoizen bada, 49 laurden, hau da jarriko dena, 49 laurden. Orain, erroketa jarriko dut, berreketa kentzeko. Bietan. Zer da erroketa honen emaitza? Balia absolutua, isa gehi hirubiren. 49 erroa, 7 bider 7, 49. Eta laurena, 2 bider 2, lau. Horak, hemen ditugu bi soluzioak, izango litzateke batetik, isa gehi hirubiren, berdin, plus, eta bestetik izango litzateke isa gehi hirubiren, minus. Hemen da bi soluzioak. Orduan, kentzen badut hemen eta eskubian hirubiren, gehituko ditzaiguke isa berdin, 7 biren, ken hirubiren, eta 7 ken hiru da lau. Eta lau zati bi da bi. Orduan, soluzio bat izango litzateke bi. Eta bestetik, kentzen dugu hirubiren. Eta hemen ere bai, horra izango litzateke minus 7 biren, ken hirubiren. Ken 7, ken hiru da minus 10. Eta minus 10 zati bi da minus 5. Beraz, bigarren soluzioa izango litzateke minus 5. Hemen da bi soluzioak. 2 eta minus 5. Orain, beste ekuazio bat egingo dugu. Ekuazio honetan ere, bigarren mailako gaiaren koefizientea bi da. Orduan, denak zatituko ditugu, ezkerreko ataleko gai guztiak eta eskurikoak birekin. Eta orduan, gehituko litzaiguke. 2 zati bi bat, beraz da isa berbi, hemen isa biren, 6 zati bi da 3, eta 0 zati bi da 0. Orduan, zein bat dugu orain? Egin bat duguna da, hasteko minus 3 hori ezkerreko ataletik kendu. Orduan, kentzeko zein bat dugu? Batutzen diot 3, ezkerrean eta eskubian, eta orduan gelitzen zeta. Isa berbi, ken, isa zati bi, baten dira, berdin, 3. Kenketa bat da. Orduan, erabiliko duguna da, bigarrengo hau, ezta? Kenketakin. Zerrenko genuke? Bajareko genuke. Kenketa bat, aurreko isa badakit dela, eta bigarrena zein da? Bigarrena da, honen erdia.
erdiaren erdia zein da, laurdena. Horra jarriko dugu, laurden bat, berbi. Nik hau egiten badut, karratuak eta praktikatzen badezu, ikusiko zuat azizaizu lau, isa berbi, ken, isa biren, gehi, laurden bat, amaseiren bat. Hau da, teatzen dena. Horan, zer egin behar dugu? Berdinak izateko biak, hau kendu behar dugu, amaseiren bat. Hoi dago dutuna. Kentzen diot, amaseiren bat. Eta hori izango izateke, 3. Horan, zer ego dut? Ego dana izango da. Jarriko dut. Batuko dut bietan, amaseiren bat. Era hortara. Hau joaten da, eta gila gelditzezek. Berdin, batuk eta egin behar dut. Horran, jartzuten bat, izango izateke amaseiren eta amaseiren. Zerekin bidertu dut? Amaseikin, izateko amasei. Horran, da, 3 bider amasei, 48. Ez dut aldatu, beraz da bat, gauzen bada, 49 amaseiren. Horran jarko dut, 49 amaseiren. Horren zer egin behar dut? Isa diota bakarrik dago, ezta? Isolatzen ari naiz. Orduan, hau kendu beharko dut, berreketa hori. Orduan, erroketa jarko dut. Jartzut erroketa eta erroketa. Orduan, hau izango litzateke bere balio absolutua kalkulatzea bezala. Berdin, 49. Zer izango litzateke? 7 bider 7, 49. Eta amasei, 4 bider 4, amasei. Hau izango litzateke, ezta? Horren, 2 bide ditugu, bat izango litzateke balio absolutuak izatea barrukoa plus, izango litzateke 7 laurden, eta bestea izango litzateke izatea minus. Guazen egitea. Nola kentzen dut hau? Batuz laurden bat. Horren, hemen batutzen badu laurden bat, hemen ere bai. Gehitu ez eduke horrela. 7 laurden, gehi laurden bat. Izango izateke, 8 laurden, beraz, argi dago, ezta? Lehenengo balioa zer da, 8 zati lau da 2. Hau da, lehenengo balioa. Eta bigarrena, zer egin badut, batu behar dut laurden bat, eta hemen ere bai. Horra izango nuke, erautara, minus 7 laurden, gehi laurden bat. Minus 7 gehi bat da minus 6. Horra, minus 6 laurden. Bigarren soluzioa izango litzateke. Simplifikatuta biak birekin, 6 zati 2 3 eta 4 zati 2 2. Horra izango litzateke, minus 3 biren. Eta hemen ditugu, 2 soluzioak. Beste ekuazio bat egitera guaz. Bideo honen azkeneko ekuazioa iritsi gara. Eta uste dut, ekuazio hau ebazterakoan, kontuatuko zehala, askotan, erresagoa izaitekela prozedura hau erabiltzea, formula erabiltzea baino. Eta azalduko dizut zergatik. Hasiko gara. Koefizientea bat, beraz, ez dugu zatitu behar birekin, eta ez 3 birekin, eta ez laukin. Orduan, zer egin behar dugu? Minusa 10 hau, kendu ezkerreko ataletik. Horran, batutzen diot, 10 bietan, eta geditzezet erantara. Isa berbi, gehiago isa, berdin, hau joaten dira, 10. Hasiko gara horrein deskomposatzen, badakigu, hau dela isa, karratu batean aigalako sartzen, eta lauren erdia da 2. Hau izango zateke. Zenbat kendu behar dio? Nik hau egiten baldin badut, karratuakin gehitzen zaizu horrela, ezta? Isa berbi, gehiago isa, gehiago. Iten badezu. Orduan, zer egin behar diot, kendu behar diot, hau, 4 kendu behar dizkiot. Eta izango zateke 10. Zein badut, gehiago. Gehituko zen, isa gehi 2 berdi, hau jaten dialako, 14. Jartzen bietan erroa. Hau badaki dela, balio absolutua. Eta 14 erroak, zenbaki erreal bada, ezin dugu kalkulatu, hola gelditzen da. 14 erroa, ez da zenbaki oso bat, ez da zatiki bat. 2 bide daude. Bat izango izateke, isa gehi 2 dela plus, eta bestea
izango litzateke dela minus. Nola geldituko litzateke guretzako bi soluzioak? Bat izango litzateke ken bi, horren bere, ken bi. Baina ken bi zenbaki osoak aurretik jartzen ditugu, hori da ohitura, eta izango litzateke gehi 14 erroa. Hau izango litzateke soluzio bat. Eta hemen ere berdin, kentzen dut bi, hemen ere baita ere kentzen dut bi. Orduan, izango litzateke minus bi eta ken 14 erroa. Hemen dut bi soluzioak. Nahiko azkarra egin dugu, ezta? Eta zer gertatzen da formularekin egiten badezu. Haste bazea A, B, C eta jartzen, atako dizuke horrela. Isa berdin, minus lau, gehi ken, 56 zati bi. Eta horrek, bi soluzioak esatezu. Bueno, hau da bat, izango zateke minus lau, gehi 56 zati bi, eta bestea, minus lau, ken, minus 56 zati bi. Eta ez dira berdinak. Zeratik ez dira berdinak? Hau simplifikatu dagoelako, eta hau ez. Horan, formularekin egiten badezu, hau simplifikatu behar dugu. Esan duzu nola egiten den azkar asko, nik uste dugu horatuko ziala, behar da. Egin beharko duguna da, faktorketa. Horren, egingo duguna da. Jarko dugu horrela, 56 deskoposatu beharko genuke. Horren, honek pista bat ematen du, izango litzateke 14 bider lau. 14 bider lau da 56. Urrego pauso izango litzateke hau. 14 bider lau, banatu ezakegu, biderketa bat dagoelako, zati bi. Hau zen bada, bueno, jarretuko hemendik, minus lau, gehi, 14 erroa, bider bi, zati bi. Zer moduz, jasigia komplikazio pixka bat ezta, jarretu ezagun. Ata ezakegu faktore komuna, zein da, bi. Orduan, gehituko ditzauke, hemen minus bi, eta 14 erroa. Nik kentzen badut bi eta bi, hau du. Orduan, hemenik oso azkar joan gara, formularekin iristen gara honean neko azkar, behitu gero zea hasi behar duguna egiten, bideo hau jarraituz, emaitza simplifikatu egin beharko genuke, eta desente zailagoa bihurtzen da. Orduan ikuste dut ikusi dituzula prozedura honen abantailak. Interesgarria izan zaizulakoan beste bat arte, agur!